bueno, Donostian jotzeak badu abantaila bat, eta hori da kontzertura autobusean etorri zaitezkela. Hori bai, horko olako egunetan jendez gainezka egoten da, eta pixkat kostatu zaigu bide egitea, baina bueno, horrentxe goaz ni, Sara eta Ainhoa, hemen daudela. Eixo! Kontzertura bidean, eta hori, gero kontatuko izuet nola di joan soinu proba eta guzti ere. Beno, kostata, baina iritsi gara. Ezken orduko apunteak hartzen. Hau izango da gure eskola tokia. Gurtxe, gure gitarrak prez. Eta hiru mikroak izango dut. Hau egia! Hau egia, por si akasoak ez gero txurin gehatzeko. Hobeto apuntatu txurin gehatzea baino, hori ikasi egin behar da gurekin. Iker, laure bat, zeraztu ez da, eta ino alarraina garen konsejoa.